Eguzki dantza, Lekitoko emakumeen aurreskua bere jatorrira bueltan. Mendieta Ontziolaren lanen bigarren fasea martxan. Asteburuan, San Juan bezpera jaia, espinin maratoia eta gazte triatloia. San Pedroetako egitaragua eskuragarri paperez bihartik aurrera ohiko puntuetan. Eta amaieran, erreportajea, Lekitoko 26. triatloia. Asteburuan, giro eguzkitsua eta temperaturek gora egingo dute. San Juan egunean, beraz domeka honetan, ekainaren 24an, etorkizuna dantza taldearen eskutik, eguzki dantza jaia ospatuko da. Orain dela 43 urte hasitako aurresku honetan, belaunaldi ezberdinetako emakume lekitarrak izango dira protagonista. Bai, hau da dantza, berezia da da dantza bakarra mantentzen dana, emakumeen soka dantza bakarra mantentzen dana osorik, bai musika eta pausuak. Egun, aurrezko hau, San Pedro egunean egiten da, baina jatorrizko ohitura berreskuratuz, San Juan egunean, udako solstizioan, dantzatuko da aurten. Domekan beraz, 3 dantzaldi egingo dira. Lehenengoa goizeko 6:30 talan, eguzkiaren irteerarekin batera. Eguerdian berriz, ordu batetan, plazan izango da bigarren dantzaldia. Eta bukatzeko, iluntzeko 8:00, eguzkia izkutazean, aurreskua ikusteko azken aukera izango dugu plazan. 3 dantzetan guztira 36 emakume hartu dute parte. Eta gainera, eguerdigoan, 1953tik gaur egun arte dantzatzen aritu diren 60 emakumezkok egingo dute dantzan aurreskuari sarrera emanez. Belaunaldiz belaunaldi, dantza herriko jau mantentzea lortu duten emakume guztiei zuzendutako omenaldi honetan, Lekitoko itxaropena txistulari elkarteak eta Lekitoko musika bandako txistulariek joko dute aurresku honen melodia. Gure intentzioa da hemendik aurrera asteburua ez jausten dan egunetan, San Juan egunean mantentzia, ze bere San Juan eguna Lekitxon ez da lez jai, lehen bai izaten zan, orduan San Juan egunean etxen zan, baina gaur egunean San Pedrotan sartunda dago, eta San Pedrotan jarraitzuko da itxen, onarten da modura. Eta guk nahi dugu ondik aurrera, hemendik 5 urtera edo 6 urtera asteburu ez jausten danean, barriro erripkatu eta barriro jentiari eskatu, ja nahi daben parte hartu emakume aurrezko etxen. Mendieta Ontziolaren berrizte lanek aurrera jarraitzen dute. Bigarren fase honetan, eraikinaren egitura sendotzen jarraituko da. Lehenengo fasean erdiko nabea egonkortu zen, eraikina zuzen mantentzeko eta edozein ezbehar ekiditeko. Oraingoan, alboetan dauden nabeetan burutuko dira mantentze lanak. Horretaz aparte, Ontziolaren aurrealdeko eraikinean dauden obra hondakinak ere, kendu eta garbituko dira. 2016 urtean hasitako lanek, apurka, Mendieta Ontziolaren berreskuratzea dute helburu. Gaur, udan sartu gara. Eta bere lehenengo asteburuak ekintza anitz izango ditu. Alde batetik, zapatuan, San Juan bezperan, Lekitoko ikastetxeek urterolez ospakizunak antolatu dituzte ikasturteari amaiera emateko. Domekan berriz, aurretik aipatutako eguzki dantzaz gain, San Juan eguna ospatzeko kirolekintzak eronona izango ditugu. 10:00 aurrera kiroldegiak antolatutako espinin maratoia egongo da Abadeen Moilan. Bestalde, Garraiz kirol taldearen eskutik 11:30 gazte triatloia ospatuko da plazan. Eta San Juan egun hau girotzeko, itxaropena txistulari taldearen kalejira izango dugu goizean zehar. San Pedroetako egitaragua eskuragarri izango duzue bihartik aurrera paperez ohiko puntuetan. Beraz, hurrengo asteburuan egingo diren ekintza guztien berri izan nahi baduzue, hurbildu udaletxe, kulturretxe edota kiroldegira.
Eta noski, udaleko ohiko komunikazio kanaletan ere, izango duzu honen berri. Kito elkarteak udaberriko zozketa egingo du ekainaren 6tik 23 bitartean, bere dendetan erosketak egiten dituzten bezeroen artean. Zozketa zapatuan ordu biterdietan egingo da Eskolapian. Me llamo Simon. Soy como tú. Tengo una familia normal, unos amigos geniales y voy al típico instituto. Con amor, Simon. Simon Speyer, 16 urteko gaztea, ez da bere homosexualitatea aitortzera ausartzen. Nahiago du, 2. mailan ospatzen den musikalera arte itxaron. Baina egun batean, bere posta elektronikoetako bat esku okerretara iritsiko da. Eta gauzak aldats goran jarriko zaizkio. Se acabó el vivir en un mundo en el que no puedo ser yo mismo. Gaur, eguerdirarte hodeitsu mantendu da. Arratsalde erditik aurrera, hodei geruza lodiagoa izan da, temperatura maksimoak 22 eta 24 gradu zentigradu ingurukoak izan dira. Barikuan hobera egingo du arratsaldean. Egunaren lehen partean giro goibela. Zerua estalita egongo da, eta zirimiri pixka bat egingo du. Arratsaldean ostarteak hasiko dira irekitzen, eta pixkanaka giro eguzkitsua nagusituko da. Asteburuan giro eguzkitsua izango dugu. Gainera oskarbi egongo da egun osoan zehar. Temperaturak ere gora egingo du. Kostaldean 24 eta 25 gradu zentigradu ingurukoak izango dira maksimoak. Hurrengo astean udako giroarekin jarraituko dugu. Baliteke beroaren eraginez iluntzetan ekaitz hodeiak garatzea, baina orokorrean giro eguzkitsua gailenduko da eta temperatura beroekin jarraituko dugu. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Garraitz kirol taldeak antolatuta, ekainaren 16an, Lekitoko 26. triatloia ospatu zen. Bertan, 750 metro igeri, 21 kilometro bizikletan eta 5 kilometro korrika egin behar izan zituzten izena eman zuten ia 500 kirolariek. Triatloian punta-puntako kirolari askok parte hartu zuten, eta gainera, inoiz baino emakume gehiagok, zehazki 89. Hoien artean izan zen, kirol munduan hain ezaguna bilakatzen ari den eta 2017an Hawaieko Iron Womanean izandako Mireia Arrillaga Lekitarra ere. Lekitoko triatloia gutzako oso berezia da, 26. edizioa da urtero etxendan bata, orduan kalendarizuan beti helburu moduan ipintzen den proba bat izaten da gutzako, da mengo inguruko gaixenentzako bai, hainbeste urtean beti indalako, eta gero dauko hori australianuak etortien jokua, horrek australianuak hain onat izenak, hain profesionalat izenak etorten dizena, horrek emotetzue beste triatloiak ez dauken hori nivela edo ikusteko, deurakin parte hartzeko aukeri emotia. Mireiak goreneko mailan dagoela erakutsi zuen eta balio handiko 5. postua lortu zuen triatloian. Itzako urteko karrerari nerbiosien eten naizena da. Naiz da distantzi laburra izan, horrek etxian jokatziak, hainbeste jentek ezagutzia, hainbeste animo jasotzia, azkanian horrek zeure barruan presioa sortziotzu, eta oso karrerako gorra izaten da hortik partetik, baina oso politxe izaten da bai. Australiarrak izaten dira beti favorito Lekitoko triatloian, eta ez zuten huts egin oraingoan ere. Ashley Gentel emakumezkoetan eta Ryan Bailey gizonezkoetan izan ziren garaile, aurreko urtean bezala. Eta haien atzetik bai mutiletan eta bai nesketan ere Australiarrak igo ziren podiumera. 2. postua berriz,
David Castro albazetearrarentzat izan zen. Gainera, ezin dezakegu ahaztu, Lekitoko kirolari asko ere izan zirela parte hartzaileen artean. Garraitzeketa daukona da, gaztetatik hasi garela triatloian, eta ikusten da Lekitxan izan da, danok ataraten duguna, geure maksimua eta gehiago, bai. Kapazitatea dago zela Lekitxon triatloia etxen dugunean, geure herrian etxen dugunean, danok 110 emoteko hori ukitzen dugula gogua eta aukeria. Bestalde, eskertzekoa da Garraitz kirol taldeko kide zein atletek egiten duten esfortzua ekimen honek urtez urte oihartzun eta kalitate handiagoa izateko. Eta baita eskertu, ekimen hau antolatzen eta laguntzen ibiltzen diren lekitarrak.